Ni Boni naiz, Uni Eibar Ermuan ikasi dut, heziketa fisiko zikloa. Ziklo honetan gauza ezberdinak ikasten dira, adibidez, osasuna zaindu, heziketa fisikoaren bidez, talde lana eta jendeari irakastea. Ziklo hau aukeratu dut, heziketa fisikoa gustatzen zaidalako eta gainera jendeari irakastea bebai. Ziklo honetan gehien gustatu zaidana da ez dela kontuan hartzen bakarrik lan individuala, baizik eta kolektiboa. Nik praktikak Ermuako polikiroldegian egin ditut, eta han hainbat ekintza mota egin izan aldut. Adibidez, pilates, spinning, igeriketa, multikirola. Ermuako eta Eibarko polikiroldegian lan egiten ari naiz, eta han spinningo monitorea, patinajekoa eta fitness eta muskulazioan aritzen naiz. Goi mailako ziklo honetan ikasten duzuna da teoria, gero konplementatzen da praktikekin, eta biak beharrezkoak dira. Ni gaur egun Uni Eibar Ermua ikastetxearekin mantentzen dudan harremana oso ona da, eta beraiengatik daukat gaur egun dakan lanpostua. Neska gehienek pentsatzen dute ziklo hau fisikoa dela, baina irakasten gustatzen bazaie, animatuko nieke ziklo hau egitea. Batxilergoa amaitzen bazaude, kirola gustatzen bazaizu, eta irakastea bebai, hau da zure zikloa. Lanbide heziketa lana topatzeko modurik onena da. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.